Bueno, ia esan kostatu zaigun desente jendea erakartzea gure lantaldea, guginen ingurumena eta garbitasuna. Eta, azkenen lortu dugu talde polit bat osatzea, kanpoko jende asko eduki dugu eta ikasleen laguntza handia de baita eduki dugu, beraien gabe ezingo genuke aurrera eraman. Eta egia esan, oso talde ona eta lan txukun egin dugu. Ni asko itxiti nator, da ni gaur etorri naiz lanea, eta goizin beratxetan etorri beha, baina hau egun batzuk aurreti dabil. Azken orduan katio dugu naiz, baina, ja denbori hasita, ez dakit noiztik hasita dauren, baina azkenengo biletan daula, da, jendie bilau izin deta hola kostata, baina, azkenin ja junta. Zera baten izendi batzu, ni komunak ez, da nik bestea ez, da, pixka, esan deun gai delikau, baina, azkenin bastante jende juntau gara, eta ondo, azkenin jendi bentset parte hartu du, eta hemen gaude, eta ondo. Guk zaborra biltzen ari gara eta komuna garbitzen, binakako taldeak egin ditugu eta txandaka itea erabaki dugu. Momentuz ez da zabor gehiagi eta ondo egan moldatzen. Alde batetik da garbitasuna eta beste alde batetik da ingurumena, orduan alde horretatik indartu nahi izan dugu zaborren kudeaketa egokia. Lanketa berezi egin dugu bai antolaketa barrenen txosnotakoekin edo osasunekoekin eta gero kanpoa behi da saiatu geha jartzen alik eta edukiontzik gehien, aukera aukitzeko jendeak bereizketa ona egitea. Edalontzina de beste kilometroaken apostu bat izan da aspalditikan, baina aurten aldaketa izan dena da basoa itzultzeko aukera zeon, eta basoa itzulitako edo euro itzultze zen, edo bestela aukera zeon txapa bat emate zen, oso txapa polita. Gure esku da ona eta barne antolakuntzatik, etxosnatan da nik uste nahiko ondo eraman dela hoi, eta gu ere jendea benetan biltzen lurrentzen zaborra eta zaborroi ondo kudeatu da bestea, ja hoi jendean esku dago, saiatu geha kontzientziatzen, baina ez da erresa. Herria txikota, kilometroak 2014.